Mikel, konta iguzu, nortzuk bizi zarete zuen Hendaiako etxe hontan? Ni eta nere Andrea, eta orain dela 2 urtetik Ginea Konakriko gazte bat bizi da gurekin. Eta nolatan hasi zineten transitoan zeuden gazteak hartzen zuen etxean? Orain 2 urte aurkitu genituen 3 mutiko galduta, Hendaian, kalean, gero Baionara joateko. Eta zan genien, nahi badezute guk gure kotxean eramango zaituztegu. Eta hori egin genuen, Baionako pausa harrera tokira eraman genituen. Beraiekin egon ginean, ian horazi joa zen, eta pixkat beraien asmoa zein zan da hori, eta oso harreman polita da sortu genuen, ordu berdian beraiekin. Baionaraino eraman zen dituzten kotxez, bidaia hori, beldurtuta egin zenuten? Pixka bai, autopistako zarrean da pila bat kamarata daude. Eta esan genion, makurtu denok, 3 atzeko aldian makurtuta eta pasatu ziren, baina Legez kanpo ari zineten? Teorian bai. Zeba? Ilegala direlako, Frantzian ilegala ziren, 3 pertsona ilegala eramaten ari zera. Teorian horrela da. Eta azkenean agurtzerakoan zan genien, hartu gure telefonoak, eta gaizki basoazte, deitu edo, eta batek, Ibrainek, hemen bizidanak, deitu egin zigun handik 15 egunera. Zer eskatzen zizuen, dei hortan? Zer behar zuen? Zan genien nun zaude, eta subi baten azpian, plastiko tartean hor badago, bagizu Pariski parraldean, kanpamentu bat sortu zuten, plastiko azpietan da loite zuten dena, droga sartu zen, da oso, han zegoen hau. Eta guk, nire kuñadua, nire Andrearen anaia bizida Parisen, da juntzitzaion ikustera, eraman zuen harrera toki batera, beste, eta gero poliki, pentsatu genduen laguntzia mutiko neri, eta ekarri genduen bordelera. Eta gero, ustailaren 5ean, ekarri genduen etxe hontara. Zalantza asko izan zen dituzten? Nik gehiago nire Andreak baino. Nire Andrea zegoen berak agurtu zuenean Ibrahim Baionan promesa bat bezala da, zuek deitu ezer gaizki basoazte, eta berak ezeukan bat ere zalantzarik, nik pixka gehiago, baina ez nion ez etzik ere esango, eta gero poliki egiten zera, eta horrein normala da niretzat. Hendaiara iristen diren migrante horiek, ze animokin aurkitzen dituzu? Nola daude? Gehienak asko jota, nekatuta, eta gero beste batzuk badaude, badakitela nora jun, edo erdi familiko jendea eta baduten beste batzuek, ezer. Erabat galduta. Azken astean, aurkitu duzu baten bat, lagundu diozu baten bati? Bai, hemen arrazian dagoen, Ali, orain dela aste bete esan ziguten, dagoela pertsona bat, gazte bat kalean, Ali da Togo. Eta gizajoa hori ere, bere bizian dauka, anai bat, kapitalan Lomen bizi anai gazte bat, eta bera, inor ez daka munduan. Eta horren nahi du mekanika ikasi. Baina, 21 urte ditu, eta ez dauka eskubiderik estadua laguntzeko. Zerk bultzatzen zaitu, hau egitera? Lehen da bizi ikusten duzu nola dauden, eta gizajoa ikusten duzu, eta lagundu. Eta gero, pixka politikan sartzen badera, Europarrok izorratu dugu Afrika oso urteetan zehar, eta behintzat orain, gure ondark burutxua jarri, biguntzeko beraien tragedia hau. Gutxi gora bera, zuen etxean, zenbat denbora egiten dute? Gehien bat egin du, Nigeriako emakume batek egin du, 3 aste aurdunan zegoen. Izan ditugu guztira, ez dakit, 2 dozena bai gutxienez. Eta bataz bestez, zenbat denbora egin dute etxean? Gaude bat, 2, horrela. Eta euren bidaia luzean, zer uste duzu dala zuek ematen du zuen laguntza hori? Arnasa hartzeko
momentu bat. Gazteekin kontaktua mantentzen duzue? Bai, baindikan, badaude hiru oso simpatikoak. Eta gaztetxoa dira batzuek, eta deitzen digute, eta... Non daude? Ze pasada haien bizitzekin? Batzuk familia dituzte. Orduan, azkanengo gaztetxo bat, leman zen dago, bere arreba da familia baten etxean, eta bueno, nahiko ondo dago hori, eta bialtzen digu noizi behin zerak. Arrazkiak? Bai, kasu ditu digu, eta... Izan zenuen, azken aldian izan duzu Bidasoako uretan hildakoen berri? Bai. Zer suposatze dute albiste horiek bertako herritarrentzat? Beira, hori hil zen egunean, ordu bete lehenago, deitu zigun gure lagun batek, beste gaztetxoa pasatu zen, eta zegoen dena zeukan soinekorik, da deitu zigun, ber soinekoak eraman ahal genituen, eta jonitzen hartu poltzaka da soinekoak, eta jonitzen soinekoak eramaten gazte horreri. Eta zoritxarrez, polizia garrapatu zuen, eta bueltatu zuen berriro, egun berean. Eta ordu bete beranduago, hau eritrear hau, ito zan. Eta horrela, noiz arte jarraituko duzue? Alderana hori ere. Nik ere, Etxean, noiz arte izango dituzue transitoan dauden gazte hauek? Oraingoz, bai behintzat. Pentsatzen duzu, ni ere honen lekuan banego, eskertuko nuk asko, laguntza pixkat. Orduan, aldan neurrian eman, eta listo. Mikel, beste zerbait kontatu nahi diguzu? Beti bezala, agintari eskatu behar zeila, horrela ezintela jarraitu. Zer, bestela, hau da, bukatuko ez den historia. Alferri da, haueri sareak eta alambrea jartzia. Milioik abertze itxaroten daude, hona atortzeko, hori zinduzu gelditu.